Oso ondo, hori bai, bale. Orain lauzpabost hilabete zabaldu zen eskola eta 9 lagun dabiltza bertan. Baina hasi zaiten 3 gaztiek, 16 urtetik 18 hasi dira. Baina, pixka lehentxi hori hasi badago, 10-12 urtekin. Garaizago hasi zitzaion semea. Egurrezko harriakin, aurrena, teknika ikasten, eta hortik ganez 6-8 urte nitula zinitzen. Aitak eta botatako erronkagatik heldu zion Xabatek harriari duela pare bat urte. 15 urte dauzka eskubaloian eraritzen da, baina harriak betetzen du. Zure buruai esfortzu hori eskatu eta azkenean gustu hori emateu. Zure gorputzekin gustua gatera eta geotaz hobeto jasotzezu eta bai, sentsazio ezberdin bada. Garrantzitsuena ez omen da indarra teknika baizik. Oinarrizko entrenamendua beste kirol batzuen antzekoa da. Ariketa ezberdin egiten dituzu hemen. Biziketa dala, ergomotu dala, pesa diala. Eta, hori dena azken baten pilatzean indarra ateatzea eta errexo bezala jarrutetzea geho harriak ere. Eskubaloia, surfa, arrauna eta nola ez, futbola ditu lehiakide harriak gaztetxoen artean. Ikaskideak noski behir errar bentzitzen hasieran, baina guain... Izetatarren saga laugarrenera iritsi da, baina ez dirudi hor geratuko denik. Jakesek 5 urte 10 kiloko harria beldurrik gabe altxatzen du. Oiek, ez da?